Aurten proiektuka ditu geha lanen, urte osoan zehar, eta batik bat eman deu dinamika izan du proiektu individualak eta taldekako proiektua. Egiten ditugu 4-5 talde, eta talde bakoitza egoten da 2 aste makina horrekin lanian. Eta proiektu individual bakoitzeko indeu proiektuaz aparte dagokion aurkezpena. Orduan, 2 taldek egiten due automata batekin lanian, egoten dira 2 aste buru belarri zelulakin lanean. Hau du taldekako proiektua, eta ja behin proiektua bukatu denean, talde guztia elkartu eta PowerPoint bat indeu. Eta beste taldeakin egiten dugu, proiektu individualak. Ikasle bakoitza individualki emate jau proiektu bat, robota dala, beste igogailu bat dala, eta hor ikasleai esaten diegu 2 astetako proiektu txiki bat. Proiektu hontan 5 estazio desberdin daude, eta orduan 4 taldia geha eta banatu indeu lana. Gu hemen dakaguna da simuladore antzeko bat. Egiteuna da estazio guztiak simulatu, 3D, eta beha baka, beha programazio internoa, mugimendu denak programatuta eta dena, eta zuitezuna da, zure programa. Batzuk haitu egiten base eta tapa, beste batzuk rodamientu eta egia, eta ja behin atala bukatzean lana elkartu. Simuladorian bolkatu, ikusi nola doan, eta dena simuladorian programatu. Orduan, zu proiektua inadakauzenean eta simuladorian ondo badago, fizikoki bolkatzezu. Automatetan programatu indeu, bai manualki eta bai automatikoki, pixkat enpresan tokatzea eguna bezala, lan metodologia. Orduan, zentzu hortan gustatu zaigu, batzutan igual zailagoa izan dua, gorra baina bueno. Lo bueno que tiene es eso, está muy encima, es muy práctico. Lo que se da es muy bueno y aprendes muchísimo y es muy enfocado a las salidas que vas a tener en un futuro. Proiektuka lana egiten dugu, lan munduak gero eta gehiago eskatzen dulako ikasleak atertzen dianean ikastetxetik teknikoki onak izatea bakarrikan ez, beste gaitasun batzuk eukitzea de... También eso es una parte que se trabaja aquí, que me gusta bastante, que te dan esa libertad para tú tener que investigar, porque tú cuando salgas fuera no te lo van a dar recho. Ziginan 2015 urtean nola lan egiten, eta nik uste orain daukaun metodologia nola dagon martxan, oso ondo dagola eta harro egoteko moduko ikasturteak edukitzen ditugula. Yo la verdad que estoy muy cómodo, llevo mucho tiempo aquí, ya llevo 8 años y porque ya he llegado al tope y no puedo seguir estudiando aquí, si no seguiría aquí.